Bueno, ba urten lehenengo aldia da gatikan egingo duguna eta ba erronka bezala ikusi dugu herri txikietan ere bai ba berdintasun gaiak jorratzeko modu bat delako. Bueno, ba lehen aldia denez hautatu dugu bideoforum bat egitea hori amaren eskuak filme hori horrekin, ba jendeari aputsu bat hurbiltzeko arik eta erarik egonkorrean edo ba bueno, erraza izan daiten jentea hurbiltzeko eta hortik hasi eta apurka-apurka aurrera pausoak emoteko berdintasun gaietan. A ber, nik uste dut eta gatikan uste dugu ba gure amonek eta aitonek bizi izandako berdintasun hori gure alaba eta semeek aurrerantzean ba, berdintasun hori hobetu behar dutela, lan egin behar dugula, ez? Aurreko generazioetatik jasotakoa guk erronka hori daukagula, ez?